gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. Boy, I'm holding on to something. Won't let go of you for nothing. I'm running just to keep my hands on you. There was a time that I was so blue. What I got to do to show you? I'm running just to keep my hands on you. Running just to keep my hands on you. Running just to keep my hands on you. Said I'm running just to keep my hands on you. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. I woke up pissed off today, and lately everyone feels fake. Somewhere I lost a piece of me. Smoking Ya bai. cigarettes, I'm back Gaur again. elkarrizketa barruan ingo ditugu, But I can't do Toki gutxi this dagoela alone. eta... Sometimes I just need a light. I'll call you on the phone. On the other side, so when your tears roll down Zeak sartzeko, your pillow, prolapak sartzeko... I'll be there for you. When you're screaming, but they only hear you. Bai. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. Last year took a toll on me, but I made it with you next to me. Around the world and back again. I hope you're waiting at the end. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you. When you're screaming, but they only hear you whisper, I'll be loud for you. I'll be loud for you. I got you, I promise. But let me be honest. Love is a road that goes both ways. When your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. Boy, I'm holding on to something. Won't let go of you for nothing. I'm running just to keep my hands on you. There was a time that I was so blue. What I got to do to show you? I'm running just to keep my hands on you. Running just to keep my hands on you. Running just to keep my hands on you. Said I'm running just to keep my hands on you. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too.
pissed off today. And lately everyone feels fake. Somewhere I lost a piece of me, smoking cigarettes on balconies. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you. When you're screaming but they only hear you whisper, I'll be loud for you. But you gotta be there for me too. Last year took a toll on me, but I made it with you next to me. Around the world and back again. I hope you're waiting at the end. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you. When you're screaming but they only hear you whisper, I'll be loud for you. I'll be loud for you. I got you, I promise. But let me be honest, love is a road that goes both ways. When your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. Boy, I'm holding on to something, won't let go of you for nothing. I'm running just to keep my hands on you. There was a time that I was so blue, what I got to do to show you. I'm running just to keep my hands on you. Running just to keep my hands on you. Running just to keep my hands on you. Said I'm running just to keep my hands on you. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. I woke up pissed off today, and lately everyone feels fake. Somewhere I lost a piece of me, smoking cigarettes on balconies. But I can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you. When you're screaming but they only hear you whisper, I'll be loud for you. But you gotta be there for me too. But you gotta be there for me too. Last year took a toll on me, but I made it with you next to me. Around the world and back again.
can't do this alone. Sometimes I just need a light. If I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. I'll be there for you. When you're screaming but they only hear you whisper, I'll be loud for you. I'll be loud for you. I got you, I promise. But let me be honest. Love is a road that goes both ways. When your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you. But you gotta be there for me. Arratsaldeon eta ongi etorri San Juan de Luzeko Campos Berri pilotalekura. Arratsaldeon Felix. Arratsaldeon. Bueno, gaurkoan beste jaialdi bat, iparraldetik, denboraldiko lehena iparralden duguna. Eta aber zer nolako maila ematen diguten, batetik orain gazteek, orain hor ikusten ditugu irudietan gazte mailako jokalariak prest, eta gero heldu mailakoak. Gaztetan Gorriz jantzita Markel Andonegi atzelaria eta Tomas Urrutia aurrelaria, eta urdinez Hugo Ibar atzelaria eta Teo Etxegarai aurrelaria. Zer nolako maila? Bueno, ondio gaztia dira eta ikusiko dugu, ezta? Kinielan nahiko kiniela gaina gona urteban, momento horretan gehienak gaina amartantutik gora gusten dute ibela danak, oso disputa izan. Eta azkenin honenak irabazi den. Eta bueno, ikusiko dugu ia gaur ze maila ematen dauen. Gaztia dira, ez da zoitzute jente aurrian jokatzen horreta. Eta bueno, ikusiko dugu, ja ze pasatzen da. Eszenatoki paregabea. Hemen jende desente, pilotalekuare ederra. Bai, bueno, honek historia bat duk, ez da. Fronto hau lehenako pelotari ondala 50 urteko ez da izan bat urteiko zuen fronto honek, baina beti izan da fronto bat exigenti, bai errebesistentziako ona eta eskumian jokatzeko bai, segun zen materiale ipintzen zen, baina eta gero ondo zainduta da fronto hau, eta gero uda osoan jente pilo bat etortzen da, eta beran historizi duke fronto hau. Eta orain ikusten ari garen bezala, ez dakit, hemengo ohitura bezala jokalariak aurkezten modu berezian, argiekin, eta abar hor ikusten dugu ere maskota. Bai, hori uda osoan noten da maskota hori. Ja, behin ekainen azkenengo aste inguru azten da, eta bostu amaiera arte, horoten da maskota hori, da aztien bi jaialdi oten dira. Eta euren itxuria da pelotari bakotxan izena publikoai eta esatia, eta itxura hori betikoa da, ezta? Da, bueno, ondo da, ezta? Beti sartute saludu emari, bueno, bizkat aurkezpena zauzan duzu monun, euren izena esatia eta zeintzu eta nungo dira, beti ondo tortzen da. Eta pilotarekuarek ere itxura ederra armaietan, Bai, urbildu da. Bai, eta jentia etorriko da, ondik sartzen etorriko da, ondik jentia, ez da, dana etorten, pasan urtien jente pilo bat etorri zan, eta, bueno, ikusiko dugu, gaur ondik jentia sartzen da, eta nik usten da, itxura hona mongo dagoela. Lehen txanpona airera eta Gorriek izango dute lehen sakea partida honetan. Gogoratu, hoi bezala bizetetarako partidak izango ditugula. Eta Gorriz jantzita, final erdietan, irabazi zuten Tomas Urrutia eta Markel Andonegi 15 punturekin. Teo Etxegarai eta Hugo Ibarrek 13rekin bigarren sailkatuak. Unas Vidal eta Lucas Olazagaztik 10 punturekin hirugarren postuan geratu ziren. Clement García eta Inigo Hernándezek 8 puntu, Luis Montamat eta Iban Bidondo bezala, nahiko parekatxua. Bai, izan duten bezala, buelta asko moganekin hori,
Eta pesto azkenean danak aukeri ikuibela iruazteko moduan, baina, bueno, honek euro bi parejak onduen obilizin danetatik, eta, bueno, honen final jaukatuko daue, eta ikusiko dugu, ja, ze maila mongo daue final honetan. Horra, irudietan Tomas Urrutia, Goizeko Izarra taldeko aurrelaria, sakea, partidako lehenen sakea egiteko prest, eta aurreneko tantoa ere, Hugo Ibarrez baita iritsi. Ba, hori pelota gaina normalien, pelota barrixetatzen danien, jaikixe ez da bitxe, hain handuize, orduan, badakizu pelota barrixe danien, presto bizu, laburra huitzen dago jaikixe, ja berotzen danien, ja zaki luzia izango da, baina hone ikusi bideo berak, peloti ez dala hain bizizen momentoz, eta bizkata horretxua, bizkata atago da, lo, esaten dana. Tomas Urrutia bi pareta ez du hartu Teo Etxegarai, bi eta utz gorriak aurreratu dira. Bai, bueno, bi tanto tontuk, esaten dana, ondo bata zaki, eta besti orma kostabe botata ez da baina ondo bota, baina besti ez da usartu, barrura, tanto kontatu eta bite utz. Baina jada 2 puntuko abantaia, 15 puntutako partida txiki hauetan. Bai, baina, bueno, beti bakizu bi aukera dukuzula, 15, orduan lehenengo aukera aprobetxetez pozu, bakizu biharna aprobetxe bizule, eta orduan, jungo di ja sartzen pelotan bizkat euren jokun, ikusiko dugu ja ze hitzen dagoen. Hugo Ibarrek, atzera! Markel Andonegi, Mutrikuarrak, atzera! Teo Etxegarai gatzeko kuadroetan, eta horra gorriaek ez dute asmatu, Tomas Urrutiak ez du asmatu pilotari hartzen, 2 eta 1. Pelota hori etxik izatu da, hori pelotio izan da atzelari izena, eta eskatu emitzen, zen besti gukide bizkat ikustezu makurtute sartzeko, eta atzelari izan denpora gehiagoaz hobetu egikoan, da hori haindu bidauna da atzelarixek, eta hori peloti haindu mitzan, eskatu pelota hori, eta bera sartu, da bera bota. Alare, lehen zentzazioa, frontoia nahiko luzea, ematen du. Honek usten du daukuzela berrota 16 metro. Eta aurreneko Hugo Ibarren akatsa atzegi jarri izana, baino bi aurrelariak barkatu 10. kuadroan, tanto honetan. Osea, nahiko atzian. Beti, karo, fronto ez emateta ondizia dan, atzelarixek eta atzera torten da. Kubritza pizkat, hain kuadro asko daukez, hueko asko bitxartin iztema dau, peloti jausten dena hor, tanto izeleke. Orduan, beti junten da atzelarixe pizkat aurreratxua, eta aurrelarixe atzeratxua pizkat. Orduan emi dauna, hori erdiko huekue kurritu, pelota horrazti zela jun. Goiko zarean jo du Tomas Urrutiaren pilotakadak, 2 eta 2. Jada berdinturik. Bai, jo. Segida, ez da, peloteo asko barik, ja, indauet, bitanto, bueno, hasieri da, eta hondiek ikusiko dugu, ja, ni usten dut, hasiko, ja, hobetzen partidu aurra junala. Markel Andonegi gatzera, ondo Teo Etxegarai, 9. kuadrotik, Markel Andonegi 11-tik, honek ere atzera, atzeko hormaren laguntzarekin, gora! Hugo Ibarren pilotaka da, 3 eta 2. Bai, engaino indau, atzelari zemon, pentsatu eskerro hormi ikutuko gala, eta peloti zabaldu ingo zala, eta arrebez, justo barrun jodau, eta nera ja pizkate jokoskampo atrapatu bera. Hemen gero, saki usten donik lehena, ona amardar ditzik ataten da, hone lehena eta tanta salari usten dut, amaik eta ardinago horatzen, eta ni bizta indauela, aurrelarizek sakiei, somate atzera ataten dago, gatxe hau da aurrelarizek kentzeko, da enkamio horre motxien, igual erratzago da aurrelarizek kentzi, eta horren usten dut hori etxik. Teo Etxegarai gatzera, ez da iritsi Markel Andonegi, 3 berdinketa, markagailuan. Gogoratu ez ditugu aipatu taldeen izena, Markel Andonegi Mutriku taldekoa, Tomas Urrutia Goizeko Izarra taldekoa, Hugo Ibar Bidart taldekoa eta Teo Etxegarai Olarroa taldekoa, iparaldeko nagusi. Bai. Eta hor
Bai, ez daite, itxuri apurtu indau, zestua. Moten dago, hori izaten dago, berak, usten dut, eta aldatu behar algo dago. Bueno, ipatzen ari ginen bezala, iparraldekoak nagusi, eta orain azken asteko albistea. Iparraldeko bi talde gehiago batu direla Xistera proiektura, eta jada esan dezakegu Xisterako Euskal Herriko talde guztiak Xistera proiektu barruan daudela. Bai, usten dut urrengo uniko falta dana usten duzea dana, Mauleon, da sartzeko asmokin dabil, eta, bueno... Eskaera egin du, jada. Eskaera egin du, eta seinal hona, ezta? Azkenean ikusten da proiektu hau bide honetik duela, eta jentiak, klubak, nire ditu dana parte hartu. Eta, bueno, hori seinal hona, ezta? Zenbat eta giz ezartzen dian, pelotarik izango dira, kompetizio gogorra izango dira, eta gaztiek, nik bizten du gustorua biliko dira. Urte eta erdian denen babesa jasotea, zerbait esan nahi du horrek. Lan ondo egin den seinale. Bueno, guku bertan hor zahatute gauzunok Xisterako lana dana da biz, ezta? Nik usten dut posik, betzat alegintzea gauzak ondo itxiaz, beti izta izango danen guztoku hori izta erratza, baina, bueno, gu bentzet voluntat guztizia zetxeau lana, eta horta jarraitzuko, ezta? Bideo batetik jutegarin, eta zesta mundu mejoreten dan... Apurka lehen izan zuen toki hori berreskuratzera heltzen den. Hori da gure alegine, ezta? Zain kirolain politxe eta hain espektakularra, ni besto merezi dagoela. Da gaure kirola da gainame. Zi da berriz ere... Ez, probatzen da zestua, aurrako apurtu indau, eta, bueno, hausten hori hauntxe hasiko dela. Orain epaia jada prest, eta Teo Etxegarai ebai otar berriarekin. Teo Etxegaraien sakea goratu 3 markagailua dugula gaurko partida honetan, eta ederki amaitu du Tomas Urrutiak, 4-3 gorriak aurretik. Aurrelarisek lehunime gorriak, bizi jokatu ondo, baina aurrelarisek gorriak tamaino txikixe da, baina pelotari mailan handixe. Ez dauk indarra hondik, baina dauken apurre ondo manejatzen dau, eta guztetate esan jokatzen dagoen, Zan, bueno, gazti da, eta mejoritako bauke ez da, baina ikusitxe legun izan, zelan jokatuan, ni asko guztabaten. Horra, Tomas Urrutiaren akatsa, 4 berdinketa, berdinketaz berdinketa. Bai, normala, bueno, Hotz. Ondiek sartu barik, lehun begatute ondi zestu dela eta ez dela, eta orduan, bueno, bide unipestot tanto batzuk peloteo ondizela, eta pixkate berotzeko eta sartzeko jokun. Eta esaterako akatsau. Bai. Zuzenean, gora. Toldora, bai, zesto beste bat ata dau, eta egon bestia soitxute, danak zestuak nahitxe eskuz eitzen danez, antzera bat eitzen da, baina dan azti bardinak. Da orduan pixkat modo batera daukuzu zesto bat, eta beste bat igual engantxau eskapetetzune, beti gutxin dago, hori arrazusta, baina, bueno, ja bi 3 pelota botata, ja hartu bitzazo hori. Hugo Ibarrek atzera. Markel Andonegi ez da usartu, eta Tomas Urrutia 8tik ongi. Teo Etxegaraik honek ere atzera. Markel Andonegi 10tik. Atzera. 8tik airez Teo Etxegaraik ongi. Tomas Urrutiak 8tik ere atzera. Hugo Ibarrek atzera. Eta Tomas Urrutia 5tik hartu airez atzera. Hugo Ibarrek 12tik. 8tik erantzun Tomas Urrutiak.
atzeko hormara, eta 8tik erantzun. Teo Etxegarai, Tomas Urrutiak, Zabalera, bikain. Olin. Ez da hori indaguna erratza, Zabalin erdi inguru bizkat Zabalin hartu eta Zabala bota eta ondo bota gaina txapa ganien da perfecto bota dugu, Eta ze ongi ikusi duen, Bai. nagoen. Horre ikusiko dugu, zera behitu. Izan lat nagoen azkenengo momentu zestu tak. Eta ez bata ez bestea. Jokaldi hori normalin amarretik bat utetzen da ondo, normalin kontraizu otan da presto oten da eta hartzen motzu hor normalin tantu bestietzako izaten da. Markel Andoni gamarretik, atzera, indarrez. Ona. Bederatzitik erantzun Teo Etxegarai, Tomas Urrutiak, ezin, eta Markel Andonegi gora. 6 eta 5. Bai, pena. Ondinek hasten da, gaztira eta bitzu ze altura daukan. Eta ondinek mutile eitxeko da, ez da, danean korputza hartu bidau, indarra, eta ikusiko dugu ze evoluzioa eitzen dagoen, momentoz ondo ikusten da, pelotari gazti dalako eta postura dukez, luzi da, eta hori palanka ondizia duke, eta ikusiko dugu, ez da, evoluzioa eitzen dagoen, baina itxura onak dukez. Ondo, Hugo Ibarrek, Tomas Urrutiak ezin, Markel Andonek 7tik, atzera, Hugo Ibarrek, 12tik, atzera, Markel Andonek gaire 8tik, osta barruan, kanpora. Nik esango nuke. Bai, kanpoko dago, Kanpora zeinako berdinketa. Horra ikusiko dugu. Bai. Bai, erratza. Hemendik ez da inerratza ikuste, baina zuzenien emoten dagoenin ikusitzen da peloti. Markel Andoni gamairuti. Atzera. Teo Etxegaraik atzera. Eta orain ezin. Markel Andonegi 3 akats jarraian. 6 eta 7. Ondo, ebilide pelota asko sartzen hor, baina un momentu, hori ez da izaten ona berantzako gazti izeneran nervioso pantableik eta akaz geixa eitxi, ez da? Baina, bueno, reflexioa midau, tranquildu, eta, Teo Etxegarain zakia, Tomas Urrutiak, lautik bipareta, ongi hartu Teo Etxegaraik, erantzuna ondo, Markel Andonek atzera, Teo Etxegaraik, 5tik, Zabalera, Tomas Urrutia ezin. 6 eta 8. Berak indagoen, ez da? Lehen bera botatza Zabaleku eta hon bedone botatu ez da be. Urdinen une gozoa. Bai. Nik ikustu atuntxe momento bate Markel dagoela pixkat nervioso ez da kontroletan zestu ero ez da kontroletan beran korputze. Tomas Urrutia 5tik, atzera, atzeko hormara. Teo Etxegaraik 6tik erantzun. Tomas Urrutiak ezin. Komunikazio falta, 6 eta 9. 3 puntuko abantaia urdinentzat. Bai, horre pelotok eskatu midao Markelek. Horrek bere gukide ondo sartzeko moduan, zerbesti atzatzaka dator, justu, da Markelek esku nukidau. Horrek atzelarizek berak hain nukidau beti. Teo Etxegaraien sakea. Barruan Tomas Urrutiak utzi Markel Andonegi 12tik. Atzera. 11tik Hugo Ibarrek erantzun. Zabalera. Tomas Urrutiak osta erantzun. Kanpora. 6 eta 10. 4 puntuko abantaia. Bai, lehenengun emote ban gorrixiek hobetutxua da bizelak momentu baten, baina hone ikusten da utz larri ditzen da bizela gorrixiek. Aipatutako Markelen 3 akatsek albideratu die urdinei aurre hartzea eta orain dinamika honean jarri izen dute. Tomas Urrutiak ezin ausartu, Markel Andonegi atzera. Aire 7tik, Teo Etxegarai.
13tik Markel Andonegi berriz ere atzera. 9tik Hugo Ibar sartu jokoan. Eta 12tik Aires Markel Andonegi. Ona hori. Eta bikainki ezin. Lehenik Teo Etxegarai. Eta gero Hugo Ibarrek ezin hartu. 7 eta 10. Hori da, nik usten dut urdinek atzera ataketan nagusela bizkat, aurrin jokaldi botabarik atzera bizkat, ze Markel ikusi dago bizkat ez dagula desestabilizatuta. Hori da, bizkat galdute da biela eta berai da bize pelotak asko botaten. Baina, bueno, hone momento kritiku danez, hone utzi mitza berape. Tomas Urrutiak erantzun. 8tik Hugo Ibarrek atzera. 12tik Aires Markel Andonegi zabalera. Beste akats bat. Bai. Zazpi eta 11. Lau puntuko abantailerekin jarraitzen dute urdinek. Teo Etxegaraien sakea. Tomas Urrutiak ez du hartu eta Markel Andonegik 8. Hortik erantzun Teo Etxegaraik. Atzeko hormara eta Tomas Urrutiak erantzun. Teo Etxegarai. Zabaletik Zabalegi. 8 eta 11. Ez dakit ze eitxa jundan, ez dakit Zabaletik Zabala botata ez da jun, ez dakit gauza raro indau. Nik esango nuke Zabaletik Zabalera eta atzera gainera. Eso zer raro indau, ez dakit pelotio gatu ez dauen, ero beste zozer, ez dakit, beran burutik beste gauza bat jugadan bat botateko asmuaz, ez dakit gauza raro indau. Ose hortik ez da erratza, bertan egon da, toldura botatzea. Tomas Urrutien sakea erantzun. Hugo Ibarrek atzera. Markel Andonegik Aires 11tik barruan. Teo Etxegarai 7tik. Tomas Urrutiak 8tik atzera. Hugo Ibarrek 14tik Aires barruan. Tomas Urrutiak 8tik. Alturaz basua izan arren. Aires ongi aritzen dena. Teo Etxegaraik. Tomas Urrutiak txokora bikain. 12 eta 9. 11 eta 9 barkatu. Ondo topetan dau peloti aurri, ikusi duzu, junda, bi kuadrora junda, aire topeta peloti eta hori bentaji zeten da aurrelari izan, ze aurretik erratzago da, tantu itxie, botera itxe biharrin. Eta aipatu ez dela, Aires ongi ausartzen da, Tomas Urrutia. Bai, junten da pelotian, junten da oso ondo, junten da aurrera. Ze, gano, osatuten ez da mutil bat podera ondixe daukela, da orduan beste zer batzu topau bidau tantuk etxeko aidera topau eta anaurrien da asmau, tantuk eta asmau bidau. Eta, bueno, aukeri emote motza Markelek dominete moda bizkata aukera emote motza, nik usten dut, berak emaitxuko da, tantu ingo da, holan aurrien. Horrezin, Teo Etxegaraik, 10 eta 11. Gorriak puntu batetara hurbildu dira. Eta horra, Tomas Urrutia, zakera. Teo Etxegarai ez da ausartu eta Hugo Ibarri utzi dio pilotaka da. Tomas Urrutia gaire sartu, atzera. Hugo Ibarrek ezin, berriz ere berdinketa. Bai, gorrizek ikusten da, nahi batera, nahi bestera, partidu julaikela, ez da? Urdine prestabize dana fin, utze asko itxena bize, eta orduan, ikusten da, amaikena doize, eta gauza haundirik imarik. Eta hemen gauzaleak, lau pilotariak animatzen, Tomas Urrutiaren zakea. Hugo Ibarrek 13, erantzun atzera. Markel Andonegi 10tik Ausart, atzera. Teo Etxegaraik erantzun. Markel Andonegi 7tik atzera. Hugo Ibarrek 10tik, honek ere atzera. Markel Andonegi ez du hartu, eta 8tik erantzun Tomas Urrutiak. Teo Etxegarai ez da iritsi. Hugo Ibar 13tik.
atzera, Tomas Urrutia zeitik, bera. 11 eta 12 urdinak aurretik. Arrisku larrei hartu dau. Zerroti, hori ez da ondo gatu pixkan behin sartu dute, hori beste pelotazo bat atzera bota bi bat. Beste bat. Ondo bota balau bat tanto izango zen, baina beste atzelari zebe prest da, ikuste zuriak horrek aztzi zauen, orduan beste aukera bat, ni usten dut beste aukera bat hartu bi bola, atzera bota peloti arrebotera egiten da, gero prestau aurrinen peloti sartzeko. Teo Etxegarai. Sakea motzea, baino barruan. Markel Andonegi zazpitik orain Teo Etxegarai. Tomas Urrutiak ezin. 13 eta 11 bi puntuko abantaila eta 2 puntura bakarrik dira. Bikote urdinak. Bai. Zailena egin dute. Bai. 11 berdintzea. Bai. Horre akostau bota duguna, ja zeta galtzeko diusten dut, horretan izen dela katzan duzei hori zertzea. Kostau botatzea. Barruan, Tomas Urrutiak, honek atzera. Hori ez, bai, urten gaina be. Erantzun Hugo Ibarre. Tomas Urrutiak moztu bikain. 13 eta 12 urdinak aurretik. Neiko inau, horrek rebote bisiek eduti... Bilak. Bai. Oso txarrak izan dira gaina, bisiek. Oso txarrak. Eta zentimetro bat berago eta txapa bera, Bai. Bikainki moztu du pilota hor. Tomas Urrutiak. Horra zakerako prest. Ez da usartu Teo Etxegarai. Eta 13-tik Hugo Ibarrek erantzun. 7-tik Tomas Urrutiak atzera. 12-tik erantzun Hugo Ibarrek. 8ko kuadrotik Tomas Urrutia. 10-tik airez Hugo Ibarrek atzera. Tomas Urrutia 9-tik erantzun. 11-tik orain Hugo Ibar erantzuten. 8-tik berriz ere. Tomas Urrutia atzera. Teo Etxegarai 7-tik erantzun. Tomas Urrutiak 4 kuadrotik. Ez. Hugo Ibarrek ezin erantzun. Eta berriz ere 13ko berdinketa. Eskun eukideu, erratzei eukideu sartzeko peloti urdinek. Korrik junda, pasatzen dana askotan korrik juntani bizkat deskompensote juteza. Eta ez da izaten erratza horre pelotu sartzi. Baina, hain pentsado berak, ez da igual aurrero jongo zola pelota hori, azkani eskure torriako eta utzin da. Tomas Urrutiaren zakea 13 kuadrotik erantzun. Hugo Ibarrek. Eta orain Markel Andonegi akatsa egin duena. 13 eta 14. Urdinak aurretik puntu bakarrera. Lehen zeta irabazteko. Bai. Azeunean egin duena akatsa. Bai. Kantxar dizien gaina be, sarri maute izebe esku-eskun. Hortik gaina berape atzera botateko moduan errebesaz. Pilota erresa ziruena. Bai. Baina ezin. 12 kuadrotik orain erantzune. Markel Andonegi. Teo Etxegarai 9-tik erantzun. Tomas Urrutiak atzera. Atzeko hormara. Ui! Osta, toldora. Barrido, Hugo Ibarren pilotaka da. Berrido pelota hori, ez da, hori jaiki bata hartzi hor da, zize erunin dago, peloti, lehen erutxu bi gatxak eta oingu be, justu-justun toldora. Eta nahiko zaila zen, ez da altza pilota. Papez. Eta lehen zeteko azken sakea Tomas Urrutiarentzat. Barruan ipini Hugo Ibarrek 14-tik. Atzera Tomas Urrutia 7-tik. Honek ere atzera
Teo Etxegaraik zazpitik erantzun, Tomas Urrutiak ez du hartu, ezin Markoel, Andonegiak hartu pilota, lehenengo zeta bikote urdinarentzat. Bai, hori ez da izen erratza sartzeko, justo esker hormi joda hortxe sartzeko momentuan, eta pena, ez da, bueno, rebote ona izen da, eta merezizteko tanto izen da, bai. Berdintxuago, ezin, Bai. 15 eta 14. Emoten izen dago lehenengo gorrixiek pixkat hobetutxu hasi die, gero urdinek jundi hor zati bat ez da zenbat... 7-11 uste dut. Bai, 7-11 jundira, buelta motza 11 nahin daue, berri dobe 14 eta 13 iruazte junde urdinak, 14 13-11 ipini dira ere. Be bai, hori da. 11 berdindu ondoren, 4 eta utzeko partzialaren ondoren, huts eta bikoa lortu dute urdinek, eta hor pixkat Berri doztabe gurrixiek bitanto indaue, eta, bueno, horta junda partida zu, ez da, honik usiko duzten dute biarrez eta hobetua jokatuko gola. Ea, Markel Andonegi ere pixka sartzen den jokoan, egia zan, lehenengo set honetan akats nabarmenak egin ditu. Bai, momento baten eukitxu hor... 7-11 ipini diren horretan. Bai, gero ostabe etorri da, ostabe hobetu babili da. Azken bi akatsak ere... Bai, bueno, azkenengoku ja... Gatsa zen, baino... Azan erratza sartzeko, ze justo esker hormi joten da momentu, sartzeko momentu ikutzen badau, hor ez da izeten erratza pelota hori sartzeko. Eta ja da, prez ditugu lau pilotariak. Urdinek izango dute sakea. Lehenengoa bikote gorriek atera dutenez, orain urdinek izango dute. Hori da. Zetera erako partideko hola erabakitzen dira. Txampona jaurti. Lehen sakea erabakitzeko eta bigarrena besteak. Hori da. Hirugarren zeta ongo balitz, berriz ere txampona. Bai, txampona beste modo batera behitzen daue, tanto gehixen eitzen dauenak, harrek atatzen dau. Horrela behitzen daue, hemen usten dute profesionalak eitzen dauenean, horrela eitzen dauela. Tanto gehixen indauenak, harrek atatzen dau sakia. Horra, bigarren zeterako. Lehen sakea Teo Etxegarai. 11. kuadroti Markel Andonegi gora. Huts eta bat, urdinak. Haze forma. Bigarren zeta azteko. Bai. Eta gorrientzat hilala biziko zeta dena. Bai, hori da. Bueno, urrengokuak sartzen badau eta berdera botatzen badau, hori astu ingo da, lehenko zein dauen, así que, bueno, ikusiko dugu honen dia. Tomas Urrutia bostetik aire sartu, eta atzera jaurti pilota, Teo Etxegaraik zazpitik erantzun. Tomas Urrutia bostetik berriz ere, atzera, Hugo Ibarrek. Erantzun 12. kuadrotik, Tomas Urrutia zazpitik berriz ere, hasi da jokoan, maizago sartzen Tomas Urrutia, eta Markel Andonegik ezin. Huts eta bi. Pelotari usten dut eskatutza, ondo eskatutza, baina, bueno, ez da sartu. Baina ondo eskatute onda, horrela hor pelota hori zeuken errat sartzeko, baina gero ez da sartu pelota hori, baina, bueno, ondo eskatute izan da. Teo Etxegaraien sakea, Markel Andonegik 13. kuadrotik, erantzun. Berriz ere Teo Etxegarai bostean utzi, maixuki utzi ere. 3 eta huts, urdinak aurretik. Hasi dira gorrientzat. Zet erabaki horra den honetan. Bai, urdinak gorra zidi, ikusiko, ja. Eta hau batez ere, psikologikoki, nola buelta baten dioten egoerari, bikote gorriek. Bueno, erregalo bat, pasa indau, da tanto gorri zintzako. 3 eta bat.
3-1, bikote urdinak aurretik dira bigarren set honetan. Tomas Urrutia, bigarren set honetako lehen sakea berarentzat izango dena egiten. Barruan Hugo Ibarrek 13. kuadrotik erantzun. Tomas Urrutiak 8tik atzera. Atzeko hormara. Eta goian Jo Mendu 4-1 urdinak aurretik. Bueno, ontsa reazioa amiko da gorritxek. Ez dut ziren urdinak iroazten bada gauz eta baina iroazi dago, así que nik uste dute gorritxek momentu honetan reazioa amiko dagoela, nema dago gauz eta aurrera erut. Teo Etxegaraien sakea, Markel Landonegi 12. kuadrotik, erantzun atzera. Teo Etxegarai 9. kuadrotik atzeratuta. Eta gorriek ezin, 5-1. Pelota hori bizitxuin da, eta aurrelarizek peloti nahiko gor joten dau, velozia imototza, eta, bueno, nik igual bizkat moteltxo, nahize igual aurrelari txikizi hau inzemia, nik uste igual Markel tranquila biliko letzakela, pelota moteltxo oso betzat lasai hau pelota bat. Tomas Urrutiak atzera, Hugo Ibarrek 13. kuadrotik erantzun atzera. Tomas Urrutiak 7tik. Berriz ere atzera 11tik. Hugo Ibarrek zabalera kanpoan. 5-2. Urdinek aurretik. Eta ongi ikusi du Markel Landonegik. Bai. Ni barruan zela uste nuen, baina ongi asmatu du. Begi ona izan du. Eta tantoa gorrientzat. Eta orain pilotaren bila. Bai. Markel Andoni heldu eta hartu du. Pilotari altua izatearen abantaia. 5-2 aurretik dira bikote urdinak. Bigarren set erabakigarri honetan. Barruan ipini du Tomas Urrutiak. Sakea 14tik erantzun Hugo Ibarrek. Tomas Urrutiak 7tik berriz ere atzera. Hugo Ibarrek ezin. Eta atzeko hormaren ondoren ere ezin erantzun. 3-5. Gorrien berpizkundea. Ea, ala, ote den. Ikusten da nada, aurrera izartzen da nien gorrixek, aurrera pelota aurrin hartzen da honi, bak izera zein bideuen. Eta ikusi duzu, ez? Atzeko hormara joan direnea urdinak. Tomas Urrutia aurrera. Aurrera, beti aurrera juten da. Bueno, aprobetxau mideu, berak ez dauke fiziko bat poderra handiku. Orduan esan bat eta aurrera hartzen dagoen, erratza llegoko da pelotia atzera. Hugo Ibarrek 12tik atzera. Tomas Urrutiak 9tik airez. Ongi. 11tik ezin. Hugo Ibarrek eta erantzun 9tik. Teo Etxegaraik eta Markel Andonegi ez da iritsi. 6-3. Pelozia mototza pelota horraz mina hundiz eitzen da urdina. Aurregi izan da Markel Andonegi. Tomas Urrutia 5tik erantzun Teo Etxegaraien sakeari. Eta Hugo Ibarrek ezin. Teo Etxegarairi utzi pilota. Eta honek ezin erantzun. 6-4. 2 puntuko desabantaia gorrientzat. Bueno, ez da asko, 15 baina, bueno, ondio, exactamente. Hasieran, zema jundia, laute bat, o bosta bat, o zema jundia, 6-4, ondio, bi tanto ez da asko. Momentu honetan, gaur 13 eta 14 eta 12 bai, baina momentu ondio, 15 tanto batzu bauku ze. Tomas Urrutiaren sakea luze. Bai, pena. 4-7. Olako opariak, ezin. Ezin oso, egin olakoik, besti doize, ondiok aurriti doize, eta ondiok regalo egitzen montzazu,
abantaila gehiago handituko du. Tomas Urrutia ez du pilota hori hartu. Eta Markel Andonegiri utzi dio honek atzera. Hugo Ibarrek ezin. Ondo, pelotazo ona. Danak motako bala gorta, ondo. Mina ondixen goleuke, Markelek. 7-5. Gorriek atzetik jarraitzen dute. Bigarren set honetan. Tomas Urrutiaren sakea. Teo Etxegaraik ezin aire sartu eta 12tik erantzun. Hugo Ibarrek atzera. Markel Andonegi kutzi. Tomas Urrutiak 7tik erantzun. Teo Etxegarai 4tik. Ongi iritsi Markel Andonegi 7tik atzera. Hugo Ibarrek ezin. 7-6 puntu bateko desabantaila. Eta badirudi Markel hasi dela jokoan sartzen. Bai, bere mutila ondixe da. Da, bueno, zatuten ez da, sartzen modu pelotak eta dauken inderra aprobetxeten modau, mina ondixe lege. Tomas Urrutiaren sakea, Teo Etxegaraik airez, 5tik atzera. Markel Andonegik 11tik, atzera indarrez. 11. kuadrotik, Hugo Ibarrek ere erantzun, Tomas Urrutiak 8tik atzera. Berriz ere Hugo Ibarrek atzera. Erantzun, ongi Tomas Urrutia bote lasterrean, Hugo Ibarrek berdin erantzun 12. kuadrotik, Tomas Urrutia berrize. 6. kuadrotik, orain Hugo Ibarrek kutzi, Teo Etxegaraik erantzun eta ezin izan du Tomas Urrutiak pilotari hartu, 8-6. Rebotin mina ondizitzen dago, velozia asko mototza urdinek. Aurrelarisek, baina rebotin ondo rebotetan dago, velozia di mototza gaina be, bitxu ze velozia motzan. Eta pilota hori hartuko balu. Bai, hor sartzen badago, aukeri daukar tanto itxeko hor hain aurrien, baina urdinak nahiko atzean ziren. Bai. Teo Etxegaraien sakea. Tomas Urrutiak 5. kuadrotik atzera. Hugo Ibarrek 12tik airez. Erantzun atzera. Tomas Urrutiak 8tik airez. Berriz ere atzera. Teo Etxegarai leku beretik atzera erantzun. Markel Andonegi 12tik airez. Osta barruan. Teo Etxegarai 7tik erantzun. Tomas Urrutia 4tikan. Atzera. Hugo Ibarrek ezin. 8-7. Atzeratu itxena larrei urdine, atzerlaritxe. Aurrin hartzen da honi, juten da atzerutz. Normalin aurran bizu bizkat, horre 11-12 kuadru patobiza. Beti itxena pausu atzerutz. Atzerutz barik, beti juna aurreratxua bizkat. Zuri pasaten motzu ganetik, urten ingo da pelotit, eta aurrelaritxe rebotioko da. Borrun, juna bizkat pausu bi aurrera, da horre 12-11 ingurun hartu, aide. Tomas Urrutiaren sakea. Ongi barruan, 10. kuadrotik, Hugo Ibarrek erantzun atzera, 11. kuadrotik. Markel Andonegi da erantzuten diona, 10. kuadrotik. Hugo Ibarrek, Markel Andonegi airez. Ongi, Teo Etxegarai 7tik, berriz ere atzera, Markel Andonegiren bila. 11tik erantzun, Teo Etxegarai 7tik, atzera. Atzeko errebotearen laguntzarekin, Zabalera. Ederatzi eta 7. Baina, betzete honek uside pelote usta, eta Markelek peloti sartzen, da moten, da ja beste itxura bat, ez da, zatizio bi lehenengo parti baino. Eta hau beti esan duguna, erantzuterakoan ezker horma jotzen badu, alakoetan. Bai. Eta gehiago horri postura horretan, goi-goitxi bota ezkero igualetzak kanpora jungo, baina albotik bota dago, así que normalan kanpora jutia. Teo Etxegaraien sakea erantzun du Tomas Urrutia eta orain Teo Etxegarai berak. Goiko toldora, 9-8. Parekatxua doa berriz ere bigarren zat hau. Bai, onda biz, Eta gogoratu, Kinielan ere 15 eta 13 puntu nahiko berdintxua. Bai. Nahiko parejo justan Kiniela horretan eure bizien artean. Zaten den bezala, mano inocente, behintzat oraingoan nahiko parekatxuak. Bai. Erantzun, Hugo Ibarrek, 9. kuadrotik, Markel Andonegi.
zortzitik Teo Etxegaraik erantzun. Tomas Urrutiak ezin eta ongi hartu du Markel Andonegik atzera. Ona. Bi pilotarien artera eta aspaldiko partez bederatzinako berdinketa markagailuan. Markel honek ustena soltia jokatzen dagoela, pelota, hori pelota, ze normalien aurrelari zegaina, ez du pintzen dagoenin, pizkate galdu itxezu pelota hori. Eta onda, zentrautu onda, eta sartu indau, da gero berak tanto egin, da ondo botatzen gaina, ja eskumiaz kursaute aurrien, ondo. Toma, Zurrutiaren zakea ongi erantzun du Hugo Ibarrek, bederatzitik. Erantzun Markel Andonegik ezin, Teo Etxegaraik, eta bikote gorria aspaldiko partez aurretik, 10 eta 9. Markel berak, azkenin, bi dutanto horritxu eskumiaz. Hau utzu itzen da, baina lehen obri botada, beste bat hainketa botatza, hor da behel. Hasi da, purka, jokoan sartzen. Gu bezala. Bueno, berantzako konfiantza hartzi da, ona. Toma Zurrutiaren zakea, Teo Etxegaraik, atzera. Toma Zurrutiak ongi erantzun aire. Teo Etxegaraik ezin. Tanto. Eta Hugo Ibar eta Teo Etxegarai bata besteari begira. Bai. Azkenean tanto, gorri, 9-11. Bai, aurrelari sepetzau, atzerari sartuko daula, da atzerari sepetzau aurrelari sartuko daula, hor momentu bitxu, planta itzen dau, sartzeko planta eta gero kendu itzen dau, zestu. Eta lehen aipatu bezala, Hugo Ibar nahiko atzera da. Eta horra iristeko zailtasunak, Hugo Ibar erantzuten, orain Tomas Urrutiak akatxe egin duena, 10 eta 11. Pelota hori ez da erretza saltzen, hori etxe dinotzut, komunikazioa ona izaten da, horre atzelari eskatu emitzen pelota hori Markele deuken alturiaz, hori peloti esku neukikoa. Teo Etxegarai zakea egiterako, prest. Ezin pilota hartu Tomas Urrutiak, 10-etik. Markel Andonegik, Teo Etxegarai 8-tik, berriz ere atzera. Ezin Markel Andonegik, 11-ako berdinketa 2 puntuko abantaia izan dute, baino ez dute baliatu. Eta Armaiak hemen, 4 pilotariak animatzen, Campos Berri, Aialai pilotaleku honetan, Donibane Loitzunen. Tomas Urrutia 5-etik atzera. Hugo Ibarrek ezin, 12 eta 11. Olako pelotak hartzen dituenean. Bai. Bueno, momentos tanto bat aurreti doize, eta ikusiko dugu, hori tanto mantenio mi daue, hor eutzi mitzen. Kanpora. Barkatu hainitan ikusten, 16 urte ditu Tomas Urrutiak, 16 urte. Eta Markele peusten da 16 deko zela, bizek. Eta 12-ako berdinketa. Bai, pena izan da pelota hori sartu eta gero esker hormi ikututza eta pelotik kanpora urten du. Markelek ere 16. Biak 2001eko pilotariak. Teo Etxegaraik 5-etik atzera. Atzeko hormara, Tomas Urrutia barruan, Teo Etxegaraik 4-tikan eroso atzera. Atzeko hormara, Tomas Urrutiak 7-tik barruan berriz ere. 8. kuadrotik. Erantzun Hugo Ibarrek. 8-tik, Tomas Urrutia jokoan berriz ere. Hugo Ibarrek utzi, Teo Etxegaraik 8-tik erantzun. Markel Andonegik ere iritsi, atzera. Ona hori. Hugo Ibarrek ezin, Teo Etxegaraik ere ez. 13 eta 12 gorriak aurretik. Bai, ja pelotazo jodagoenen, bizen erdire funda. Hor, akaso, atzelarixek, bentzet, alegin du mizen sartzi, rebotera labarik. Rebotatik hori peloti ez da erretza
rebotieti. Ez da sigur nora urtengo dagoen. Eta ez da izan pilota erresa. Hor betzet, hor sartu miban alegin du izan atzelari zen hori pelota hori sartzen. Ze bagizu rebotaien, ez da guzule aukeraik peloti eduteko. Zaten ari dintzena, etzela pelota erresa, izan ere korrika zetorren, atzetik gan, hartu du eta ongi pine ez du eman orain, baina ongi erantzun du Tomas Urrutiak, Teo Etxegarai, laugarren kuadroti, pilota moztu, Markel Andonegik ongi eta eskapo egin dio. Azken unean, 13 berdinketa. Ze pena, da presto onda, ton ez da onlo. Kunda pelotienak, bota dago nien, aurrelari ez da llegau, eta bera presto onda. Ja, azkenengo veloziadik. Aurreko kamera ipintzen ez. Bai, paso dana da veloziadik, pizka janin dau peloti, korputza torriako, eta, karo, askotan gaina hori peloti eskerron ikutzen dauen efetu karten dau, eta ez da izaten errotzak gatzi. Teo Etxegaraien zakea. Markel Andonegik akatsa, Bazeunea, 14 eta 13 aurreratu dira. Urdinak. Bazeunea akatsa hori egiteko, Bai. Eure jundi gaina beha maidu eta 12 aurretik. Aurreko akatsa oraindik buruan. Bueno, izeleik, bai, hori pasaten di. Zean eukeri zeuke gaina beha sartu ma mineitzeko, berak tantu itxeko aukeri, da horrek gero buruti pasaten di. Tomas Urrutiak egin du orain akatsa. Azkenean 13 eta 15. Aze bukera. Penagarria. Izan dena amaiera honetan, 15 eta 13 aurreratu dira. Amaitu dute partida, bikote gorriek, Felix, ase amaiera. Pena, bai Markelek eta bai aurreratzea Tomasek arek utz bi galantak itxi, aurretik junde 13 eta 12, aukeri beste hirugarren partido jokatzeko. Pena izan da, bueno, gora berak ukideu, Markel azkenien ni usten dute biharrez eta batez oso ondo jokatu daula, indaue utz batzu, baina bueno, normala da, 16 urte dugu ze eurek, eta orduen aukera bauke aurrera behire, eta bueno, pentsako dugu, gogoratuko di partido honaz, eta datorn urtera begire, bueno, mejor eta jongo die. Da azkenin usten dut, baukela aukeri hobetzeko, ondio gaztiek dieko, eta, bueno, momentoz, ja lehenengo betzat finala aieget izan, da aiega di finala eta jokatu indaue, da justuen gainabe galdu daue, ze ja ikusitxe zelan junden markagailu, beti momento atzetik, gero aurretik, eta, bueno, pena, ez da, galtzie, da hirugarrez eta ez jokatzie, baina, bueno, partida horta izan da, eta, bueno, ondo iruazitxe azkenien, urdinek iruazi daue, eta, ez da besterik. Hemen gaude gaurko orain gazte mailako pilotari irabazliekin, lehenik eta behin, zorionak. Donc, je vous félicite à vous deux. Merci beaucoup. Mila esker. 15-14, 15-13, partida parekatxua. Alors la partie elle a fini 15-14, 15-13, c'était serré. Ouais, c'était une partie très serrée. La première manche, au début des 3 points, je ne sais pas si c'était le deuxième ou le troisième, j'ai cassé mon gant. Bon après, ça a été un peu, pour moi ça a été un peu une difficulté après avec l'autre gant. Après Hugo, bon, les consignes c'était dépasser Thomas surtout, parce que c'est l'élément dangereux dans l'équipe. Donc on essayait de faire le max pour dépasser Thomas, c'était compliqué quand même parce qu'il reculait beaucoup vers le 9 et 10. Après, les consignes c'était de maintenir au plus l'arrière au fond. Et après, la deuxième manche, ça se jouait un peu aussi. Bai, esan duzu bezala, partidoa estua izan da. Berak arazoak izan ditu Sisterakin hirugarren tantuan Sister apurtu du. Beraien helburua zen Toma Urrutiari pelotak kentzea, baina Toma nahiko atzeratzen zen 9 kuadro arte.
eta hor nahiko arazoak zain dituzte, baina gero azkenean lortu dute. Azkenean lortu duzue Markel Andoneri pilotak akatsak lortzea eta horrek esker ere lortu duzue partidan sartzea. Donc à la fin, vous avez réussi de jouer tout sur Markel. Apparemment, c'était ça votre tactique et vous l'avez réussi. À la fin, oui, on a bien réussi notre tactique, malgré que Markel nous a beaucoup embêté avec sa droite qui était très puissante et il a collé bien à gauche et entre nous deux. Bai, saiatu dira pelota gogorrak Markeli sartzea, baina Markelek min asko egin die ere bai eskuinarekin. Bueno, etxean, iparralden jokatutako lehiaketan irabazle nahiko gustorango zarete alde hortatik ere, ez? Donc vous avez gagné le seul tournoi qui se joue à l'Iparralde. Est-ce que vous êtes content? Oui, très, surtout qu'on a l'habitude de jouer beaucoup dans ce Raialai. Donc oui, très content d'avoir gagné ici. Ouais. Bai, oso pozik daude eta gainera ohitura dakate biak naiz Donibandarrak izan frontoi hontan jokatzea. Eskerrik asko eta disfrutatu. Merci. Horra, entzun ditugu hitzak? Bai, hori da, ezta, ikusten izen da, hori izan, ikusten izen da Markelei ataketan ibili die. Baina Markel nik uste dut ondo defendidu dela biharren senti batez be, lehenengoen igune pizkate galdute ibili da, baina biharren sentian nik uste dut ondo ibili dela, tanto morduzka bat indau. Eta, bueno, ereuk ezen pentsako igul horren beste miningo bala, baina indau. Eta, bueno, ez du izen da, eure pentsa baina nik uste dut ez du, izen dela markagailu ikusutxe. Eta, bueno, hone posik ongo di iruazi daula, eta, bueno, urrekar arte. Hori da, eta orain atxeden txiki bat izango dugu, jaialdi batetik bestera pilotariak berotzeko, eta urrengo jaialdiaren hasierarekin itzuliko gara. Eskerrik asko eta orain arte. But you gotta be there for me too. Last year took a toll.
Itxen dagoela. Jule Iriondo zazpigarren kuadrotik atzera. Argi eta garbi zugaitzen bila doaz. Urdinak. Edu Zuzok, 12garren kuadrotik atzera. Zazpigarren kuadrotik Antxo Alberdi bipaleta barruan. Tanto! Bat eta 3 gorriak aurretik. Bai, horraz pelotiaz jarretzen badaue, Antxonen mina ondizileke, Eta Antxonen noski, ez du pilota aldatuko. Ez, gaina pelota bardinez da bize bisek. Eta zamata gisa ibiltzen da, bizizago plantauko da, da berotu ingo da, eta orduan zerak Antxonen min izango da. Antxon geroz eta erosoago. Antxonen sakea. Jule Iriondo ez da ausartu sartzen, eta 12tik erantzun Edu Zuzo. Zugai Salaberrik ez du hartu, 8tik erantzun Antxonek txapara. Bai, hori jugadioa zarritzen dago, Antxonek aurrelari zen zabaldu orain, eta barrure rebote hau txapaganien ontsin dago modun, ez da? Txapan, buena izen bazan, gani jo baban, tantu izango zan. Zentimetro gutxin, Bai. 5 eta 3. Ez markagailua hemen gaizki dago. Eta hemen musika jartzen duena bozina jarri du. Eta hor desestabilizatu da Zugaitz Salaberri. Moten dugu alarma zozer saltau dugu, zozer gaitxik alarma hori. Gaizki dago markagailua eta Hore, llegatu da. pakea. Markagailua, Felix. 5 eta 3 epintzen du. Baina urdinak aurretik? Ez. Gaizki dago, hori da, gaizki dago. Errezoia. 6-3. 6-3, baina gorriak iruazten jumbi dago, 5 eta 3. Hemen 6-3 ipini dute eta itxaron, Antxo Alberdi min hartu du txorkatian. Txarto da. Markagailu txarto da. Zau. Eta kontuz, Antxo Alberdi. Eta berriz ere alarma. Galduta gaude, erabat. Frontoian gauden guztiak. Bai. Bost gorrientzat. Eta 3 urdinak jumbi dago, 3 urdinentzat eta 5 Bipare eta Antxonentzat, bikainki 3 markagailuan jartzen duena, 3 eta 4 gorriek aurretik jarri dira, 3 eta 4.
bueno, ja gainaupe galdutena, ez dut ikusi zezanan jundin, ja pentsetan ona momentu guztizitan gorritxek aurretik doizela, derrepente urdin egon die. Horregatik, eta orain berriz ere alarma. Ez dakigu zer Gertatzen da. zer dela eta ari den pilotalekuko alarma, saltatzen pilotariak aldiz jokatzera 3 eta 5 jokatzen jarraitzen dute pilotariek. Antza alarmaren soinuak ez die molestiarik sortzen. Antxon Alberdiren sakea. Barruan ipini du. Edu Susok, erantzun. Zugaitz Alaberrik utzi. Antxo Alberdik 8tik. Erantzun. Txokotik 10. zenbakitik. Edu Susok atzera. Zugaitz Alaberrik ezin. Eta Antxo Alberdik 5tik atzera. Edu Susok 9tik bigarren botea. 3 eta 6 gorriak aurrea hartzea lortu dute 3 puntuko abantaila. Eta, zer esaten? Bai, 3 eta 6 gorriak aurretik. Ez dakit, epaileek etengo ote duten. Ez dakit, ni soinu hau niri molestagarria egiten zait. Ja, baina ez dakit, ze lortzen daue gatzie, baina barri dazten da. Bitartea Edu Susok pilota erantzun. Antxo Alberdik 8. kuadrotik atzera erantzun. Edu Susok 13tik. Honek ere atzera. Atzeko Ormaren laguntzarekin 7tik. Erantzun Antxo Alberdik. Berriz ere alarma soinua pilotalekuan 13tik erantzun. Edu Susok 11tik. Zugaitz Alaberrik. Aire 10tik Edu Susok atzera. Atzeko Ormaren laguntzarekin ezin. Antxo Alberdik erantzun. 4 eta 6. Aurretik jarraitzen dute bikote gorriek. Jen uste oingo konturetu die pelota barri bat eta bideola. Nik aspaldi atako neban. Ikusten da gorrixiek betzet. Zerak Antxonek askoz bobeto da biela, baina eta Antxon geroz eta erosoago ikusten zen. Antxon erosoago ikusten zela jokoan. Berriz alarma. Salto egin du. Baina pilotaria berriz ere jokoan jarraituko dute Julen Iriondo. Berriatua taldeko pilotaria aurrelaria sakean. 12. kuadrotik Zugaitz Alaberrik erantzun. 8tik ezin. Julen Iriondok. 4 eta Antxo Alberdi hori epaileari esanez, ea zer gertatzen den. 4 eta 7 gorriak aurretik. Pilota aldatuko dute berriz ere. Eurena hartuko dute. Berriz ere alarma soinuak. desagrado bada, etxet, alarma hori, Aztei, konpondu bidauen. Donibane Loitzuneko biztanle guztiak ohartuko ziren. Pilotalekuan joan dela alarmak salto egin duela, porque haze soinua. Zugaitz Alaberrik erantzun. Edu Susok 9tik atzera. 12. kuadrotik aire. Zugaitz Alaberrik 7tik. Jule Iriondo berriz ere atzera. Zugaitz Alaberriren bila 13. kuadrotik erantzun atzera. Bota duena berriz ere Jule Iriondo 8tik. Antxo Alberdik 4tikan. Jule Iriondok ongi moztu. Antxon ongi iritsi. Bipareta kanpora. 5 eta 7. Urdinak 5, 7 gorriak eta Antxo Alberdi aurreko epailarekin. Horrela ezin dela jokatu. Esango dio.
Eske oso desagradable da, hau, Streamingeko ikusentzulek zeuru, entzungo duzuela alarmaren menos mal, bentzek kasku dakaz guk eta zaparra da gitxion. Ja, ostotzien... Egin du zakea Iriondo. Erantzun Zugai Salaberrik eta ezin Julen Iriondok erantzun. 5-8 3 puntuko abantaila mantentzen dute bikote gorriek. Eta berriz ere alarma soinuak. Eta jendea mugitzen, Desagradable egiten zaie o joan beharra dute. Eske desagradable totala, Bien bitartean Antxo Alberdi sakean. Sakea egin du, ez da ausartu Julen Iriondo aire sartzen. Edu Suso katzera. Zugai Salaberrik utzi, 8tik erantzun Antxo Alberdik. Edu Suso ongi erantzun atzera. Zugai Salaberrik ezin. 6-8, bien bitartean partida oztu da. Bai, disgustora ez da, bize gustora zaparradakin jokatzen. Eta ja ritmu galdu da pixkat, lehenengo setien da ritmu bizkortxua izen da. Eta totalmente honen biharren setien, zen desun ez da, ritmu hori galdu daue. Zaparra dau, kontinuo, ja buru, ja mindute dugu. Julen Iriondoren sakea erantzun du Zugai Salaberrik. Orain erantzuten Julen Iriondo, Antxo Alberdi ez da ausartu eta 12tik Zugai Salaberrik atzera. Aire zongi sartu Edu Susok, atzera jaurtiz Zugai Salaberrik 11tik. Honek ere berriz ere atzera Julen Iriondo. Orman jauzi eginez, kale eginu. Eta 6-9. Gorriek 3 puntuko abantaila eta hor Julen azarretu da bere buruarekin. Bai, 3 utz jarraian nahi da hor, esku-eskun, 3 lau itxuia esku-eskun. Eta ja, beran buru letxe txarro hori barruti ja utenitza. Amorrua. Hori da, amorrua. Antxo Alberdi, sakean. Ez da osartu Julen Iriondo. Edu Suso, kongi erantzun 11. kuadrotik atzera. Zugai Salaberrik Antxoni utzi eta 8tik erantzun du. 11. kuadrotikan erantzun Edu Suso Gasteiztarrak. 13. kuadrotik ongi aire sartu. Luzean taldeko, etxeko taldeko pilotariak, atzelariak Zugai Salaberrik eta orain akatsa egin duena bera. Bai. Uste zuen Antxonek hartuko te zuen, bai, 7-9. Duda pizka sartuako, Antxonek indagunin jakinu indau sartza hor, da, ja, pizkatek hor galdu indau. Konsindagunin bestik ez du pintxa duela, pizkate hori konzentrazio hori sartzeko peloti galdu indau. 7-9. Bikote gorriak aurretik, Zugai Salaberrik, atzera. Atzeko hormara, ez, Edu. Hau sartu da, hartzen 7-10. Gorriak aurretik, 3 puntuko abantailarekin mantentzen dira, eta apurka maustera hurbiltzen. Bai, hori da. Ez dira euren joko bikaina egiten, baina bintzat, Momentos ez. besteen akatsaz baliatzen ari dira. Bai, pena da, ez da. Julen Iriondo, zederki moztu dion pilota, sakea kendu, eta bi paretak 8-10 ezarriz. Bai, urdinentzako baina oso garrantzitsu dau. Iruazten badaue, ja iruazi daue. Eta galtzen badaue, bostera, bizkat, suerte pizka bizeleike, eta orduan nik bestot, ointxo aprobitxau bidaula, ez hau iruazteko. Julen Iriondoren sakea erantzun du, Zugai Salaberri, Julen Iriondo berak orain. Orman jauzi emanaz, atera du pilota, eta Antxo Alberdik ez du pilota hori hartu. Tantoa urdinentzat, apurka aldean murriztuz, 9-10. Bai, nik usten dute Julenek eta Susok enbidaguna, Antxonik endu bakarrik atzera bota,
Eta, ia, Lehen zetean bezala. bai, hori da, zeukera hartzen dagoen Julenek aurrine gero rematetako, baina arriskoik hartu barik. Edu Suso, katzera, jaurti, zabalera, ongi, Zuai Salaberrik, erantzun. Jule Iriondo gutzi Edu Susori, eta honek amabitik erantzun zabalera. Antxo Alberdik, zazpitik, ezin! Amarnako berdinketa. Nork esango zigun, Bai, ikusitxe, baina den esaten nahi, jumi daue, pelote eura jumi daue, eta, bueno, jarraitxu. Horatu bigarren zeta 15 puntutara, lehenengoa bezala. Eta amarnako berdinketa daukagun lamarkan joan lehenengoan urdina nagusitu dira, 12 eta 15. Orain, zeta urdinek irabaziko balute, partida amaitu da. Amaitu da, hori da. Gorriek irabaziz ezkero, 5 puntutarako azken set erabaki horra. Eta lehen ez du aipatu, lehen partida bigarren zetean amaitu da. Bai, hori da. Xisteran zirkuiton, aurten, abia Xistera zirkuitoan, 2017 urteko zirkuito honetan, lehen aldiz, gertatzen dena, denetan, 3. zetera joan gara. Bai, hori da. Eta orain urdinek aurre hartu dute, 11 eta 10. Zuaitz Salaberrik egindako akats horren ondorioz, aurretik, bikote urdinak. Horra, Jule Iriondo sakean, motz baina barruan ipini du, eta erantzun Zuaitz Salaberrik 9. Jule Iriondo katzera berriz ere Zuaitz Salaberriren bila, bikote urdinak. Jule Iriondo 9. Atzera, Antxo Alberdi sartu da 9. Bipareta, txapabera, 12 eta 10. Haze pilotaka da galdu duen horre. Bai, aukerik dio tantu itxeko, hor, amaikena itxeko, baina horri espreso hartu daue Julen, eta Suso jundako horrike, baina Etzen iristen. ez, hor botatzen da momentun, gaina horreta albuti botatzen dani, pelotiz dago jaikirik itxeko. Goitxe bera botatzen zuen jaikitzi itzen da, baina albuti normalin arrasta zuten da zera peloti. 12 eta 10 urdinak aurretik. 3 tanto gehiago egin ezkero, garaile. Osongi, Jule Iriondo. Zuaitz Salaberrik 13. Erantzun. Eta orain ezin izan du. Erantzun Jule Iriondok. 12 eta 11. Gorriek ez dute amore eman nahi, Bai, horre utzin daue Susok, ez da uki hain txarto. O Susonik Julenek. Jule Iriondo. Bai, hobeto ikuide Suso berak igual sartzeko moduen, baina Julen erabaki dio berak sartza doiela, eta Jule Iriondo, atzera, Zuaitz Salaberrik 9. Ongi erantzun, atzera. Edu Susok, 12. kuadrotik, atzeko. Hormara eta 7. Erantzun Antxo Alberdi. Eta orain Edu Susok ezin, 12ko berdinketa. Partida bintzat, parekatxoak ikuste ari gara, bai, ja, hori peloti behazide berotzen. Pelota bardinaz jokatzen da bizi ostabe. Eta nik beti izatutena, urdinean geniko noan berrota barzia eta hornaz be, txonek reboti mina izan dago. Antxo Alberdiren sakea, ez da usartu Jule Iriondo sakea mozten, eta Edu Susok barruan. Antxo Alberdi 7 erantzun, Edu Susok ezin. 13 eta 12 aurreratu dira berriz ere gorriak. Eta Jule Iriondok ikusi du, ez zela iristen bikotea. Bai, bueno, ondo junde Suso, hor onda, baina ez da usartu, hor esker horman ez da izaten erretza, horrek kutzen da momentun esker hormi, ja ez da erretza sartzen. Nion amorruko jauzi eman duelako, Bai. Antxo Alberdinen sakea 12 eta 13, horatu, zet erabaki horra izan daitekela. Bigarren hau, baldin eta urdinek irabazten bat dute. Zuaitz Salaberrik, 10. kuadrotik, atzera.
12tik erantzun Edu Zuzok. Atzelarien jokoan sartu Antxo Alberdi 8tik, pilota moztu. Ongi iritsi Julen Iriondo atzera. Zuai Salaberriren bila, 14. kuadrotik, erantzun. Julen Iriondo lautikan, bipareta, kanpora. 14 eta 12, gorriak aurretik. Hore, eukiri, ondo junda pelotian bile, ikusi da honek eskumian sartu da honi, aurra junde, ondo junda korrike, eta hortxe oportunidadi galdu du. Amairu nahitzi, o 14 eta 12, Goregi, bota du. gorei bai, gori bota du. Zenen, joan egin zaio eta goratu, ikusi irudidetan. Haze itxura polita duena, Donibanen loitzuneko Campos Berri pilotaleku honek. 11. kuadrotik erantzun. Edu Zuzok, Zuai Salaberri, 12tik atzera. Julen Iriondo 9tik sartu. 13. kuadrotik erantzun atzera berriz ere. Julen Iriondo 9tik atzera. Antxo Alberdik 7tik, erantzun honek atzera, atzeko hormara. 7tik Julen Iriondo bipareta. Antxo Alberdik 5. kuadrotik pilota moztu. Ongi iritsi Julen Iriondo atzera, Zuai Salaberrik. 12. kuadrotik erantzun. Julen Iriondo geztu hartu eta Edu Zuzok atzera, 11. kuadrotik. Atzeko hormara, Antxo Alberdik 7tik, atzeraka ezin. 13 eta 14. Hori sartuko balu. Ja. Ikusi dute zarri, horrekon López ikusi noan beroketak etxen, eta torriakon bi hirualdiz hori, eta bota iban, ondo. Eta orain ur pixkat. Jokoa eten. Bai, ja, bueno. Ja, askostako falta, baina pena. 13 eta 14, hor Antxo Alberdi epailarekin izketan. Eta bien bitartean, hiru pilotariak ura edaten, horra dijoa Antxo Alberdi bera ere. Eta egia esan partida luze doa, Bai, oain, ia ordu bete. Bai, hor zaparradia ez da alarma horrekin, pixkate ritmu galdu daue, baina ja hone ja ez da entzuten zaparrada hori, eta ja hon pixkate ja zentratua, eta ja tantuek eta ikuste izendi politxek, ez da, pelote hauek eta askoz behueto, hobatzen. Ja da, prest dira lau pilotariak eta bi epaileak. Eta Julen Iriondo markatu une batetik bestera sakea egitera 13 eta 14. Julen Iriondo, Antxo Alberdik bipareta barruan eta amaitu da bigarren zetau. 13 eta 15. Gorriak nagusi bigarren set honetan. Eta horren bestez hirugarren setera. Bai, hon ikusiko ez da. Eta zinek txampoi butako dauen, o tantu gixen indauenak, o zelan nahiko dauen. Ni daki dela, orain arte xizteran txampora. Txampoia buta dela, bai, hori da. Dakit gaurkoan berezi izango den. Baina epailea horri dugu txampona prest daukala. Bai, eskuan daukala, bai. Eta horren bestez, txampona jaurtiko dute. Bien bitartean, beste atxeen bat. Seten arteko atxedenean bikote gorriak aldageletara eta Julen Iriondo bera ere aldageletara joan dira. Ba, igual kalea jungo zin aixe pizkatartza, bore ate bada kanpora urteten dauna, eta jungo di igual aixe pizkatartza. Zer, bueno, ritmo gogorra azkenien, ez di, bili hain zera ondo, baina gero azkenian gogorra maitxu daue eta tanto gogorrak ondi. Eta orduan, ba, bueno, arnaze pizkatartzea jungo zin, ur pizkateran, da osta de martxa. Epailea hor txampona jaurtitzeko prest, lau pilotariak beregan urbiltzean. Orduan jaurtiko du, txampona urdin. Bai, urdin atabi daue. Ja, ze pelota atatna, pelota barriña zatago, barriña atakatago, ba?
Baina hori lehendik mi bene, biharra zetine atado baten, baina jarraitxu mi bene. Dau pelota da, ez da danak erabili, da punto. Eta pelota barrizaz, ni pestote Antxonek min gitxien gola, eta atzelari xepe ez da mine hondik gitxien. Eta eurek saki kentzen motza, hor da garrantzitsuzta saki kentzia. Baina saki kendu eskero, pelota motelaz, o pelota betzet barrizen etxe motela izenez, barrizea ez da ondiok berotzeko ez da izaten hain bizixe, eta askoz lobetu abiliko zen. Gogoratu, hirugarren set erabakigarri hau, 5 puntutara izango dela. Eta hemen erabakiko dela Donibane Loitzuneko Abia Xistera zirkuituko senior mailako irabazleak. Bai, bueno, hirugarrena. Oin arte dana jundi, aurreraku ez. Xisterako sede danien iru zeta jundia. Antxo Alberdi moztu du sakea, bikainki utzi. Hauzi da problemi izaten la pelota barrizia. Saki atateko momentun ez da izaten erratza aurrelarizai kentzia. Eta gorriek aldatu egingo dute pilota. Bitu. Bat, eta bigarren kuadro terdian, ja bigarren botea. Bai. Perfecto bota dago, txapa gainien justu. Pilota hil egin du. Bai. Utxeta bat, gorriak aurretik. Horatu, 5 puntutara soilik dela hirugarren partida hau. Antxo Alberdiren sakea, Jule Iriondo moztu. Eta tori, erantzuna. Nik bigarren kuadroan, bigarren botea. Bai. Jule nepe ondo bota dago, Dejada hori, baina justu txapan gainien bota dago, Da inder barik eta ondo bota dago. Ze Antxone korrik egun da, Baina ja ikusi dugu zin dagoela llegau ja. Artu duenean nola ikusi dugun, nola behitu dion, non nago. Hori da. Jule Iriondoren sakea ez da ausartu hor. Ezin izan du Antxo Alberdik erantzun, Zuaitz Alaberrik erantzun. Jule Iriondo katzera, atzeko hormaratik hurbil. Zuaitz Alaberrik ezin, 2-1 urdinak aurretik. Hori lehenengotatik mi ben. Ontsitzen dagoen zena. Pelota barrize eta atzera bota. Da atzelarize kastigau. Lehen zetean ongi joan zaie. Bai, baina peloti berotzen junda. Orduen mi ben aldatu. Peloti beste bat eta barrize haue. Eta horta min gitxien gotzan, inkluso komodo jokatzen da. Julen atzelarize ez da pasetan. Hor da bin. Zazpire, sortxire, beratzire, hor botatzen dago. 10. kuadrotik edu zuzokatzera, 14. Zuaitz Alaberrik erantzun duen tokira. Beratzitik erantzun edu zuzok. Zuaitz Alaberrik, 13. kuadrotik aire zongi. Jule Iriondo lautik. Moztu, ongi iritsi da Zuaitz Alaberrik, honek atzera. 11. kuadrotik erantzun edu zuzok. Ez du hartu 12tik, bederatzitik Antxo Alberdik, lautikan erantzun Jule Iriondok. Eta oraingoan bai, engainatu du bai Antxo Alberdi lehen bezala. Eta ez da iritsi Zuaitz Alaberri, 3-1. Bai, ikusten da, askoz komodua jogatzen da Zurdinekon. Ze bestera beti ibili rebotera laga etxe zutza honek eta Antxonek jokun sartzen. Da miedan arrebes, Antxonek joko imonez, ata pelota motela, batak bisok horre behatzite 7 kuadruan de hor bitxartien, eta atzera. Zuaitz Alaberrik bederatzitik, erantzun barruan. Jule Iriondok ezin, 3-2. Pilota ederra jarri du, Ondo. Eta horrek, pilota aldaketa. Bai, beste pelotiatako dago hori fijo, ez dut deipez. Eta pelotazu oin arte bota daunik onena, Zalaberrik, Hartu pelota barrixe eta altura hartu eta txula bota. Da hemen hori txema dezu... Probabilitatea handia. Bai, kapitan general. Antxo Alberdiren sakea 3-2, 3. zetean. Urdinak aurretik dira, edu zuzok atzera, Zuaitz Alaberrik ez du hartu.
Antxo Alberdik, zazpitik erantzun. Edu Susok, bederatzitik, atzera. Zuaitz Alaberrik utzi, Antxonek bederatzitik barruan, kanpora. 4-2, urdinak aurretik. Hor duk aukeri. Ontxe, euren pelotakin, sakik entzen motza. Preston, hor pizkat eta... Pilota berarekin mantentzen dira. Bai, bizitzaz, Edu Suso guain jantzaio. Bestea. Edu Susok esan diolako, Bai, baina nik ez dakit Julen pizkat destentauta ondan, pentseta ondan pelota bardin joatzen gauzela, ero zer pasadan. Jule Iriondoren sakea, 12. kuadrotik, Zuaitz Alaberrik erantzun. Jule Iriondo 8-tik, berriz ere atzera, Zuaitz Alaberriren bila 12. Erantzun du luzean taldeko pilotariak, 9-tik, Jule Iriondok, Zuaitz Alaberrik 14-tik. Erantzun, Jule Iriondo 7-tik, ezin, 4-3. Tantoan, ez da izan. Hasieratik, sakea ere nekez, botea kaskarra eman du. Pilota aldatu bai, ez. Bai. Tanto arraro izan du, Jule Iriondok. Bai, da horre, pentsetan ondan. Pelota horraz sartute atzera bota. Zaun besteik. Nik ez daite, pentseuko nauke, zera juadi butata jundala. Bueno. Eta amaitu da. Donibane Loitzuneko abia xistera zirkuituko senior mailako finala. 5-3 nagusitu dira. Edu Suso eta Julen Iriondo. Bueno, azkenien, suerte bizkape bai, baina, nik usten dute biharrezetien pelota hori atababen hasieratik, igual aukera gisa aukiko ben partidu set hori iruazteko, ezta? Ez da, gaitxik ez da pentsau hori, da, gero irugarren setien 5 tantora, kaia pizkat suerte, pizkat bidanien, zaki atateko eta gauzak etxeko, atadabe pelota motela, eta indaguna da, gauza horre indaguna da, pelota motela ez da izaten erratza zaki atati, baina zaki ondo atatzen, da ez da sartu ezakera Antxon, eta, eurek pelota motelaz, ikusten ditzen da, askoz hobetu da, ebilile bizitzaz baino, bizitzaz Antxon sartzen ditzen da jokun, eta orduan Antxon sartzen zanin jokun, txartu epitutzen. Hemen gaude Donibanen Loitzuneko senior mailako bi irabazleekin, lehenik eta behin zorionak. Bai, eskerrik asko. Muchas gracias. Lehenengo zeta irabazi duzue, bigarrenean kostata, berdindu dute gorriek eta hirugarrengo setean ere kostata, baina irabazi duzue. Bai, kostata ibiliga. Ez dait, ni naz partiduen sartzen kosta jatu eta eskerrak Susok partidu hona bota da ben, da eskerrak, baina nire huena ibilio gustora, ez partidu urtzen kosta jatu sartzi partiduen bet, eta beti inkomodo. Eskerrak atzelari segona eukiotzen, da berai eskerrak partidu aurra urten da, ez dela nire gutz asko indot. El primer set habéis estado muy cómodos, en el segundo el ritmo del partido se ha roto con la alarma que saltaba, eso también os ha descentrado, y luego en el tercero pues es difícil porque al final los rojos os han empatado y venís de casi tener la victoria en la mano y habéis conseguido rematar la faena. Sí, el primer set hemos tenido un poco de ventaja porque la pelota muerta o fría nos favorecía para nuestro juego, y a medida que se ha ido calentando la pelota, ellos han jugado a jugar con la misma pelota que la nuestra y que se calentase, pues para su juego le favorecía. Antxon con el rebote hace bastante daño y al final yo creo que eso. Y al final, último set, como teníamos que ganar sí o sí, hemos sacado pelota nueva, muerta, para jugar a nuestro juego, y aunque al primer saque le ha entrado Antxon y no se ha hecho tanto, ha sabido recuperarse y no le ha cogido ningún saque más, así que hemos tenido un poco de suerte en el último. Felixek aipatu du, bigarren setean zergatik ez duzuen pilota lehenago aldatu? Bai, lehen bi genuen ez, aurretik aldatu genuen, baina ez dugu elegidu txartu indau, da ekibokau diga. Azkenien resultatu ikusi da, eurek ataskuek inelizera, zeta, eta
gero lehenengotik ja atau pelota barrexe eta alegin du, baina lehenengo sakien ja sartu da Antxon, baina bueno, gero sartu bida, azkenien bostantora segidu bida a muerte da azkenien, da segin bida, eta hemen está. Sí, al final en el segundo set hemos estado hablando de sacar pelota nueva para jugar a nuestro ritmo, pero como andabas a gusto sacando y Antxon no conseguía entrar al saque, hemos apostado por quitar el saque y luego, como hemos tenido la ventaja de ganar el primero, jugar con eso. Pero como ha dicho él, nos hemos equivocado y teníamos que haber sacado pelota antes. Bueno, y esto no para. Mutriku ya empezamos el domingo las semifinales, la semana que viene las finales. Sí, yo por ejemplo el domingo ya juego me toca jugar en Mutriku, así que recuperarse para el partido de Mutriku, la eliminatoria e intentar colarse en otra final. Ni deskantzu dugu, Mutrikun ez da jogatzen, da, bueno, rekupero pixka da, mejoreten bada pixka fizikamente, ez da, pixka kantzaute sentiduna, eta, rekuperetu urrengo Mutrikutik ostien berritxu edo ez da izan da, baina, bueno, bestietan hobeto ikusten zen, edo momentuz behintzat, ondo. Zorionak eta animo. Bai, eskerrik asko. Bon, Feliz, aipatu dute, lehenago aldatu ez izanaren arrazoia hori izan dela. Bai, ditzeko, klaru onda, gaina zuzo dauke joku, eta ikusitxe beste kontraditzuk atzelariziek zelan minik izaban etxen, nik hori hemendik bentzet kanpotik ikusitxe, klaru onda. Bueno, eurek, esan daguna, Julen Epe eta zuzo, gustora ebilidi zaki eta kentzen Antxoniz, ez da erretza. Eta hori gaitxik jarraitzu daue, baina ni pestot ekibuka bindile, ze pelota barrizaz be, Julenek normalin zaki ondotaten dau. Eta nik bestot iuarren zetin azerta bin daula pelota barrizatatiaz. Eta bueno, posik egoteko modundaz, iruazi daula, da ez tiongo pentsetan anataba endun pelota barrize iruazi endun daun ez dau iruazi, ez da ez eta, bueno, hone bentzeta iruazi dago eta posik egoteko modundaz. Eta orain ja sari banaketarekin hasiko dira, hor jada ikusten ditugu podiuma prest, dutela sari banaketarekin ekiteko, eta aipatu duguna, jada Julen Iriondok ez, baino Edu Zuzok igandean beste jaialdi bat. Bai, bueno, hemen hori da, ezta? Ostiral gaua, larun bat errekuperatzeko eta igande goizean, beste kiniela. Bai, kiniela, bueno, hori da, ezta? Un momentoz nik usten dut, sede, bueno, amaike pestote dauzela, eta oin arte laugarrena izena, beste 7 garatzen dira, eta, bueno, ja fetxak aurrera doize, eta urtie ja amaitzen doie, eta, bueno, jokatu midizela, eta, bueno, urrengoko emotikun da, eta Jan Amarrian, da Jan Amagustin ezingo dira finalak. Eta gero handik aurrera, ez da ite nora jungo harin, beste leku batera, eta aurrera eta horrela. Txapelketa izango dira, eta hirugarrena amaieran, 29an, uste dugu noain, aipatu dugula lehen. Bai, ez da zigur izaro duke kalendarizio hori zelan doien, baina bai, izelaik noain, da gero berritxu bebai, da horrela doize, eta gero noain da Tolosa, Durango bebai, eta, bueno, geldiro horretan jungo gara. Noain, 29an, barkatu, berritxu 28an, urriak 28, azaroak 11 eta 18an Andoain eta Durango, eta gero Tolosa benduan. Gero hemen baten bat gehituko da, Zumaia ipatzen zen. Bai, bueno, kusiko dugu, ezta, bueno, ja, zer momentoz, ez dakiu danak, ze, bueno, horrek geldiro juten di aurrera, baina, bueno, ja kalendarizu gitxigura bera horre dira, ezta, gero mate tartien sartzen bada, ondo torritxe, ezta, eta gero, izango da azkena, final handiz izango da, eta, ja, urti amaieri mongotzau, da gero, ingo balorazioen, ezta, ja, genti pelotari ze posi dauzan, gure urte osoko lana zela jundan, eta, bueno, ez da, besterik, guk jarraitzuko horrela, eta bentzat gaztiei, portunei emoten, txapelketa honetan jogatzeko, eta desputetako, ez da. Eta orain, beste akats bat, jaialdian,
aurkezleari mikrofonoak ez dio egiten, eta isiltasuna eske, apulmon esaten den bezala ari da sari banaketa egiteko ekitaldiarekin. Eske horre alarma hori joten ondanien, berak etxeban mikrofon ez da bilela o sozer hor gora beran sozer ukideu pasadu hor arrazon bat ukideu eta mikrofonokin ezin daue berbarik egin. Horra ditugu gazte mailan azpi txapeldun izan diren Markel Andonegi eta Tomas Urrutia. 15 eta 14 galdu dute lehena eta 13 eta 15 bigarrena. Hori da, 13 eta 15. Bai, hori da, ez da, bueno... Irutantoko abantaia. Baina, kompetidu izan da, eta hoxe da, azken ikusten dela, eta ondiok 16 urte dugu zela. Eta, bueno, horra begira. Eta maila altua eman dutela, Bai, eta, bueno, eta... Zan nahi dut, izan daiteke partida bat berdintxua, baino erritmo gabea, akatsiz betea, ez. Bai, batez be, biharren zeta, ez da lehenengu, bueno, piskat, zieri izan da, izan da, baina, bueno, biharren zeta nik usten dut, zet orokorrin oso onda jugatu dagoela, eta, bueno, akatzako normala da, edade horretan, honako txapelketa baten, da honako publikoaz, da fronto honetan, da honek errespetu ipitzen da fronto honek, honek historia ondizia duke, hemen pelotari honena pasaudi, eta orduan hemen jokatzi ja da nominantzako be ja nervioso epitzeko moduan, ezta? Eta bueno, aurtengo jokatuko daue eta nik usten dut jokatzen doien momentun bakotxien jungo die hobetzen eta konfiantza norbere burue konfiantza hartzen eta ja datorren urtako ongo die ondiok prestaua, ezta? Ja ritmo bat hartute eukiko daue, aurtengo ritmoa eta datorren urtein nik usten dut askoz hobeto jungo die ondiok eta batez be gazti diego, ezta? Eta horra goratu, aurten sari banaketak bereziak direla, klub bakoitzak bere babeslei aukera ematen diela hemen sari banaketan presente egoteko, eta horra ikusten ditugu Pariesen opariak eta hainbat motxila dirudite. Bai, da ondo torten da. Motxila horrek bai bitxea eskola juteko, ero mendire juteko, ero ondartza juteko. Entrenatzera juteko. O motorri juteko bitxen duzu, eta motorri julik duzu. Así que motxila bat beti ondo tortzen da. Eta bueno, hori da, zu esan duzun bezala, bakotxeak, zer bakotxeak... Erakusleio gisa bere babesleei. Eta horra ditugu senior mailako gaurko azpitxapeldunak, Zuaitz Zalaberri eta Antxon Alberdi. Hauek ere, 12 eta 13 amaitu dute zetak. 12 eta 15 galdu duten lehena, eta 15 eta 13 irabazi dute bigarrena. Eta gero 3 eta 5. Bai, jakinak gana izan da, batak ero bestik iruazi, ez zela izango inerretza, Ze bitxartien bitxartien Julen Iriondo eta Antxon Alberdi tartien badaz, eta Suso bebai, eta Zalaberri bai, honun, ja, hori laukoti hain gogorra direnez, normala ez da izango bat erretze iruazti, kostata izango dela hori biztan onda, Eta orain gaurko azken irabazliei saria ematen, Edu Suso eta Julen Iriondori. Eta bitartean frontoia isilik, Bai, tenizan bezala, tenizan jogatzen da honi isilik, baina hemen nik gogoratzen hemen jogatzen duen nire handi tortezan umikin, eta normala, ez da umik, zaparra dio pizkatu hori, eta ensegida, bueno, zata funera da besta, umik edaz jolazten, normala da, hori jolaztit zaparra ditatia. Eta orain irudi honekin gaurko pilotariak eta antolatzaileak, xisterakoak eta luzean taldeko antolatzaileekin agurtuko gara. Donibanen Loitzuneko Campos Berri Jaialai pilotalekutik. Felix, eskerrik asko. Zeuri. Eta ikusentzulei ere urrengo astera arte agurtuko gara. Gogoratu urrengo ostiralean 10:00 Mutrikuko frontoitikan izango garela Abia Xistera zirkuitu honei jarraipena emateko. Eskerrik asko eta aurren arte.
Bueno, agur. But you gotta be there for me too.